Orduen dati izan duzu panderoa joten, hola, noston dute ikesi duzula. Ba, hemen lehenko zuek ukioen soinu ape beran burutatik ikitzik. Da, ba, hemen beso, jeti etortu zanien, soinu jo bideo inaziok eta. Baina, pandero jotan nok egisi bideo bata. Natik ikisizu. Da, pizkal laguntzen notzen, ba, neure afezinoz ikitzik, alantzik. Urkulera guen da, ale, nati erun bidugu. Berape, bakizu, ondo zau jakin soinu joten. Gero, gero, tegitxu, ba, politxo. Eta esan duzu, aitek soinu egiote zeuela, norre zen aite? Izena eta... Anastasio Bilbao. Anastasio Bilbao. Bilbao. Eta ama? Leona Onaindia. Eta panderue eta trekitisa soinu egioten eben? Bai. Batera, alkarregaz? Bai, atxeke... Ezagun asko kisi ez da, baina beran burutatik sultu eta garrau eta toke batzuk politxo jota osan. Erromeri jaiteko politxo. Kuadrilan da pasatako eta egun eta politxo. Baina arepe izakuek bierra, ezeken asterik eta, ezeken asterik. Eta norik ezi zeuen joten? Atxe, inon bez, beran burutatik. Eta soinuen nokitzi? Erosi, sarbatuk ioen. Bai. Eta aitek non joten zeuren, tabernan? Aite? Aitek eta amak, tabernan joten zeuren? Eta orduen sautzuera. Romerietara joaten ziren? Keba, no. Etxien, juergi emitxe, etxien. Etxien, keba, romerizara bai, aztitxe guia birarek, romerizara guteko. Eta zuk, zelan hartu zendun hori afizinoa, etxean entzunde, ez da? Bai, entzunde, aitzeri entzunde. Kese bio, papa, kese bio, eta ni politxoa zinitzen. Ikesten, baina eskoli falta, ikesteko, segitako. Baina ni borrotan terrorili zinaz. Neu afezinue, mosuikerri ebe, jode. Mosuikerri jotan honek, Bai. Habe.